Bideo honetan paragrafoak landuko ditugu. Zehatzago esan da paragrafoetako lerrokatzea, koskak eta tarteak. Karakterekin gertatzen zen bezala, paragrafoekin ere aukera nagusiak tresna kutxa honetan topa ditzakegu. Hemen eskuinaldean. Eta aukera gehiago nahi baditugu, menu nagusiko formatua paragrafoa atarera joan beharko dugu. Lehenik eta behin, formatu eman diodan paragrafoa aukeratuko dut. Guztia izan daiteke, baina nik adibide honetan paragrafo bat hartuko dut. Behin paragrafo aukeratuta, lehenik eta behin lerrokatzea azalduko dut. Lerrokatzea esan nahi du margenarekiko nola kokatuko den paragrafo hori. Adibidez, defektuz ezkerrera lerrokatzen du. Horrek esan nahi duena da, margenean, ezkerrean, dena bertatik hasiko dela eta gero okupatzen duenaren arabera iritsiko da eskuineraino. Hemen ikusten duzu eta arte bat sobratzen dela eta hemen oraindik eta gehiago. Erdira zentratzen badugu, lerrokatzen badugu, ikusten duzue erditik hasten dela eta gero ezkerrean eta eskuinean tarte berdina uzten duela. Eskuinera lerrokatzen badugu aldiz, ezkerrean bezala, baino kasu honetan eskuineko margenean egongo da eta beste tarteak ezkerraldean utziko ditu. Eta azkenik justifikatua dago. Dokumentuetan niretzat erabili beharko litzatekena edo txukunera gelditzen dena. Eta kasu honetan, bai ezkerreko margenean eta bai eskuineko margenean lerrokatuta gelditzen dira hitzak eta tartean ematen ditu espazio gehiago hori lortu ahal izateko. Landuko dugun urrungo gauza koskak dira. Koskak lantzeko hemen ditugun bi ikur hauekin hasiko gara. Ikusten duzuen bezala, hemen egiten duena da koska gehitu, handitu koska edo txikitu koska. Vale? Koska gehienok sangria bezala ezagutzen duguna da. Eta bai hemendik eta bai bi fletxita hauekin egin daiteke. Vale? Lehenik eta behin, koska handitzeko honi ematen badiogu ikusten dugu nola sartuko den dena paragrafo guztia, lerro guztia barrurago. Eta txikitu ematen badiogu, alderantzizko gertatuko. Vale? Baina hori baino egokiagoa da honen erabilera ondo ulertza, bi fletxita hauena. Vale? Bi fletxita hauen erabilera berez ez da oso komplikatua, baino askotan zaila egite zaigu ulertza. Goiko fletxitak adierazten duena da paragrafo bakoitzeko lehenengo lerroa non hasiko den. Eta azpikoak adierazten duena beste lerro guztien non hasiko diren. Beraz, goikoa bakarren mugitza badut, ikusiko duzue, adibidez 1,5 cm ematen badut, lerro hori hasiko dela barrurago eta beste guztiak margenari pegatuta, zeroan utzi dudalako azpikoa. Azpikoa mugitzen badut, beti goikoa ere mugitzen da proportzio beran. Ikusiko duzu, adibidez azpikoa zentimetro batera emate badut, bestea 2,5 zentimetrora mugitu da. Vale? Nahiko banu, azpikoa zentimetro baten utzi eta goikoa bat erdian, berriro ere atzera bueltatzearekin nahikoa izango litzateke. Ikusten duzuen bezala, goikoak adierazten du lehenengo lerroan nun hasten den, eta besteak azpikoan nun hasten den. Orduan, kasu honetan, adibidez, azpiko edo beste lerro guztiak 3 zentimetroan hasiko dira, eta hau lehenengo zentimetrora eramate badet, parrafo horretako lehenengo lerroa lehenengo zentimetroan hasiko da. Vale? Beraz, zuek kontzeptua argitzen behar zuen kontzeptua da, goikoak adierazten duela paragrafo bakoitzeko lehenengo lerroa nun hasiko den, eta besteak paragrafo horretako beste lerro guztiak. Berdina gertatzen da, edo era sinpleago batean, eskuineko margenarekin, bale? Honek bakarra dauka eta adierazten du noraino idatziko den. Asko hasten zerate, koska hau eta margenaren artean. Margena da horriari eman diogun propietate nagusia noraino idatzi nahi dugun, eta margena paragrafo hauek hartuko dutena. Berez ez dauka zer ikusia. Bisualki antza izan dezake, baina kontzeptualki horrela egin behar da margena eta koska bereizteko, bale? Margena bere lekuan utzi eta koska mugitu behar da. Ez dugu mugitu behar grisa, baizik eta fletxita hau. Vale? Usteet koskaren kontzeptua horrela nahiko argi geratu daitekela. Azaldu nahi duden urrengo gauza, lerroen arteko distantzia da edo lerro artea. Hemen dugun ikono honekin lantzen da eta fletxita honen ematen badiogu lerroen arteko tartea handitu edo txikitu ezakegu. Adibidez, orain normala dago tarte bat eta bestetik 1,5 tartea jarri ezakegu, vale? Tarte bat eta erdi. Ikusten duzue, lerroak gehiago separatu direla eta egia esan irakurtzeko errezagoa da horrela, bale? Berriro ere, tarte bat jartzen dugu, tartea bi, oraindik eta gehiago, bale? Gure dokumentuaren arabera bat edo beste aukeratu beharko dugu. Momentuz tartea bat utziko dut, gero beste leku batetik aldaketa egiteko. Azkenik, tresna kutxa honetan topatu ditzazkegun azkeneko bi aukerak,
paragrafoen arteko tartea dira. Hau oso garrantzitsua da zertarako erabili behar den ulertza, bale? Askok paragrafoen artean tarteak uzteko, adibidez hemen paragrafo hau harresia hitzarekin hasten da eta bigarrena lau hitzarekin, bale? Askotan oso pilatuta dagoelako, intro botoia sakatu eta tarte doble uzten dugu, bale? Hori berez ez da egokia. Hori egiteko paragrafoen arteko tartea dago. Eta adibidez, azalduko zuen nola egiten den. Honi eman eta paragrafoen arteko tartean ditza dugu, efektu berdina lortzen dugu, bale? Baina tartean ez dago introrik edo karaktere espaziorik, bale? Hori maketatzeko garaian oso garrantzitsua da, bestela askotan gertatzen zaigu. Hau lekutera mugitu zait, hau bestera, eta ez dakigu zergatik, bale? Berez, gauzak berez modu batera egin behar dira, eta kasu honetan, paragrafoen arteko tarte uzteko modu egokia, hau da. Gainera ez genuke paragrafo guztietan egin beharko, bale? Dokumentuan zehazten badugu paragrafo tartea hori izango dela, oain adibidez paragrafo berri bat sortzen badet, ikusten duzu ja automatikoki tarte hori ematen duela. Paragrafoen arteko tarteak entzeko, berdinea, koskarekin gertatzen bezala, bale? Honi ematen badiogu, berriro lehentzegoen bezala geldituko da, bale? Hauek aukera nagusiei dagokionea, baina formatua paragrafo atalera joaten bagara, aukera gehiago topatuko ditugu, bale? Adibidez, lehenengo fitxan, koskak eta tarte aukera ikasiko dugu orain, bale? Beste guztia, beste bideo baten landuko ditugu, baina orain koskak eta tarteak eta lerrokatzea landuko ditugu. Pantalla printzipaleko berdina da, bale? Testuaren aurretik jartzen badugu, lerro guztiak mugituko dira barrurago. Ikusten duzu hemen, eskuineko irudi honetan nola dena sartu den barrurago. Testuaren ondoren jartzen badugu, berdina, baina tartea hau da. Lehen fletxita, eskuineko fletxitak egiten zuen berdina. Eta azkenik, lehen lerroa honek egiten duena da, paragrafo bakoitzeko lehenengo lerroa gehiago sartu. Nik hemen adibidez 1 zentimetro jarriko dut, baina 1 zentimetro horre sartuko duena da, 2 zentimetro gehi bat. Hau da, irudian ikusteko, lehen 2 zentimetro ontzegoen eta orain horrekiko zentimetro bat barrurago egongo da. Vale? Normalena, hemen 0 bat izatea da, hemen ere 0 bat izatea, eta gero lehen lerroan adibidez, pixka bat barrurago sartza, zentimetro bat edo zentimetro terdi. Vale? Nik kasu honetan utziko testuaren aurretik badezpa zentimetro bat, eta amaieran 2, gero ados ematerakoan ikusteko ze efektu lortzen den. Tarteari dagokionez paragrafoen arteko tartea da. Adibidez, nik paragrafoaren gainean 0,2 zentimetro eman nahi dizkiot eta paragrafoaren azpian beste 0,2. Hau bakoitzaren beharren arabera, ikusko duzu ez zifra den egokiena. Vale? Bestela, pantalla printzipalean hemen zegoen ikon horrekin egitea ere nahikoa da. Lerro arteari dagokionez, tresnakutsako berdina, baina hemen aukera gehiago ditugu, vale? Bakoitza frogak egiten joan, baina erabilienak soia 1,5, 1,5 eta bikoitza dira. Nik kasu honetan 1,5koa jarriko dut, ea nola geratzen den. Vale? Ados emango diot, eta ikusiko dugu nola gure dokumentuak beste itxura bat hartu duen. Vale? Margena paragrafoko lerro guztia barrurago daude, lehen lerro guztiak, ikusten duzu hau ere lehen lerroa, nahiz eta lerro bat okupatu, barrurago dauden. Gero, amaieran ere 2 zentimetroko tartea utzi dut, lerroen arteko distantzia ere handitu da, eta paragrafoen artekoa ere bai. Vale? Formatu egokiena jarriko dio txukunago gelditzeko, nire ustez hemen 0 horrekin, adibidez paragrafo 1,5, eta normalean hemen eskuineko margen hau ez du guzten ez bada zehazki hori nahi dugula. Vale? Beraz, dokumentu honek ikusten duzu lehen baino itxura asko ere txukunago gaukala, nahi badugu ere, paragrafoen arteko tartea pixka bat txikitu dezakegu, handiegia iruditza bazaigu. Eta azkenik, formatua paragrafoa atalean esan dugu lerrokatzea ere badagoela, vale? Egiten duena, pantalla printzipalekoak egiten duenan berdina da, vale? Eskuinean, ezkerren jartzen badugu efektu zagertuko dena, eskuinean jartzen badugu ikusten duzuen, nola egitatzeko duen, erdian, bi aldeetara tarte berdina, lehen azaldu bezala, eta nik kasu honetan justifikatu utziko dut, vale? 2 margen eta alineatuta, eta tartean utziko dut espazioak, vale? Aukera hauek ez dira oso erabilena, berez horrengo saltatuko ditugu. Berriro ere, ados emango diot, eta ikusiko dugu nola gure paragrafoa orain nola gelditu den, bale? Hasieran geneukanarekin konparatzen badugu, askoz ere txukunago gelditu zaigu. Besterik gabe, hau da paragrafoetako ataleko lehen azalpen bideoa, aurrera goiago etorriko dira. Ondo izan.